da. Estra. Politate da. Surrealista. Oitxura duko azteko txipuriko podcasta jolas batekin. Eta kasu honetan mai jolatxo txiki batekin, mai jolasak beha ontarako baliagarri izaten dialako, ez? Jolasteaz gain, mai baten bueltan jarri eta hitz egiteko askotan gero eta gutxo egiten du hori da. Bueno, gorko honetan, Txatxilipurdi elkarteko beste podcast batean, gare, normalian edo askotan egiten duguna da, Txatxilipurdiko elkarlanak baliatu ezagutzeko, beste eragile batzuk, kasu honetan nazio mailako beste proiektu bat. Beraz, eskerrik asko iruro editortzaren, honek agertutik, Txatxilipurdiko kide. Eta, bueno, nik ustote esan dugu dena, igual hobeto zuek aurkezten basate, zuen buru aurkezten dugu bai. Bai, zeintzu zate, nondi zatozte, eta gaian sartzeko, zer da zuentzako bizipoza? Zein hasiko da? Bueno, ni Leire Elizegi Beloki naiz, Lasartetik nator, 56 urte ditut. Eta, ene bada. Hori da. Eta, bueno, bizipoza elkartean kudeatzaile lanetan nabil, azkeneko urtetan. Eta bizipoza zer dan, oso laburrean esango nuke niretzako dela jarrera bat. Bizitzari begiratzeko modu bat, jarrera bat, modu eraikitzailean eta baikorrean bizitzeko modu bat. Zondo? Ni Amaia Elizondo Martearena naiz, ni Andoain Dignator, 51 urte dauzkat, eta, bueno, bizipozako talde eragileko kidea naiz, baino baita ere bizipoza barruan dagoen elkarte bateko, ordezkari gisa edo, ni Gipuzkoako kirolegokituen federaziotik nator, eta hola labur esan da, desgaitasuna duten pertsonentzako azkenian bilatzen dauna da kirolerako sarbidea, eta hortxe egoten naiz. Eta, nik ere bizipoza zer da niretzako esatean, esango nuke, pixkat Leiren ideia hartutare bai ez, alako, ezakit, bizitzari aurre egiteko, modu bat, eta ezakit, bizi modu bat ere bai ez, azkenean eraikitzeko, hoi da, ezakit, modu behintzat atseginean, eta hori ez, irribarre batek asko laguntzen du, egunero, eta nik uste bizipoza askotan hori dela, jarrera bat. Bale, ni honeka Anduaga Garai naiz, Txatxilipurdiko langilea, eta kasu honetan bizipoza eskola debagoienean proiektuko edo lantaldeko kidea. Eta nik izango neke, igual, tokaixakunatik edo, aurrakinetan erabeak inasko egoten garen ez Txatxilipurdin, igual, eurak transmitiken dagoen, ez? Energia hori edo, egunerokotasunean transmitiken dagoena, bizipoza laitasun hori. Hori izango neke. Bizipozaren kontzeptua jarri umai gainean, eta ondo hortik abiatzea, baina bizipoza egitasmo proiektua, nazio mailako proiektua da, eta gaurko honetan ondo iruditzen bagatzu hortik tirengo dugu, bale? Zitxoat ezagutzeko, zer da bizipoza, baina baita zela lurratzen den, zela mitxen den matx, Txatxilipurdi eta bizipozak, eta baiarako hori, hortaz hitziten jardungo du. Bueno, zer da bizipoza? Zer da bizipoza egitasmoa? Zeine kontako ozta... No, zeine azten. Leire hasi daitekla, baina den jarraituko dela. Bueno, bizipoza zuke oso ondo adirazi dezu bezala, gaur egun Euskal Herri mailako proiektua da, eta, oinarri nagusia bizipozan elkarteak dira, ez? 38 elkarte gaur egun, behar edo izaera bereziko gaian lantzen dituzten elkarteak, eta, oraindik ere hainbat eskubide betetzeke, ez, dituzten haur eta familiek osatutako elkarteak dira guztiak, Euskal Herrian zehar daude 38 elkarte guzti hauek, eta, bizipozan elkartuta gaude denok, ez, sentitzen degulako, eta sinisten degulako, eta ikusten degulako, ez, urteak aurrea junala, merezi dula elkarrekin egotea, elkarrekin lan egitea, elkarre ezagutzea, guzti horrek, aizkenean denok, ez, elkarte guztiok eta bizipozak ere helburu berbera daukagulako, ez, eta aizkenean da
denona eta denontzat beharko luken Euskal Herri inklusibo bat eraikitzea, euskeratik eta euskeraz, ez? Hori bada ere bizipozaren ezaugarri nagusi bat. Orduan, hori da, ez? Elkarrekin beste altaboz bat egitea, beste bide bat egitea, izkenean helburu hori lortzeko eskubide horiek ere ez betetzeko. Eta, bueno, elkarteak anitzak dira, baina esan bezala, eta lehenu Amaiak ere esan du, helburua denok berdina dakau. Ez? Orduan, pues, aman komunean ere bide hau egiten ari gara. Eta, bueno, elkarteak ere, esan bezala 38 eta gaiak oso anitzak izan arren, kontuatzen zea hori, ez? Bidea berdina dela, helburua berdina dela, eta elkarrekin aritzeak benetan merezi dula, ez? Bai. Nik, bizipoza ezagutzen dut modu askotara, ez? Esan elkarte batetik, talde eragiletik, baina nik esango nuke, agian gero azalduko ditugu gehiago, programak eta horrelakoak, baina helduleku bat dala, ez? Helduleku indartsu bat, non ondo sentituko zea, elkarte bezala, eta ondo esatetenean da, espazio seguro bat dalako, ez zaituzte epaituko, eta eta askotan, elkar banatuko ditugu, penak, edo tristurak, baina modu eramangarriago batean, ez? Ze egunerokoan, elkarte guztien, eguneroko hori askotan gogorra izan daiteke, ez ezkorra izan nahi, baina esan nahi, badaudelako, ez? Egoera, zaiak, gogorrak, aurren eskubide horiek, askotan urratuta daudelako. Eta orduan, nik uste bizipoztan bilatzen dela, lako babesgune bat ere bai, non, badakizu, ez dakit irten bidea egongo da, baina behintzat entzun da sentituko zea, eta sare bat osatzen da horrez, eta nik uste sare hortan azkenean denak elkarrekin asko zer indartsugoak gea, ez? Bai, eta nik gehituko neke igual altxor txiki bat moguan, ez? Osea, gaur egun voluntariotza eta euskera eta ausolana badiar bizipozan oinarrixak, eta gaur egun igual ez dauzela, ez dula asko ikusten horreik, eta orduan, ez? Zain jubiarreko zerbait bai. Bai, eta nik bestea ere erantztearra izkenean bizipoza elkarte bezala, ez, egitekoa ere bada, elkarte guzti hauek egunerokoan egiten duten izugarrizko lan, ez, lan hori, eta transmititze dizkiguten balore horiek, ez, eta nik leno ere esan dut jarrera, eta ez, jarrera guzti hori ere aurre eta familia eta elkarte guzti hauetatik jasotzen den guzti hori, elkarte bezala, bizipoza elkarte bezala, bada, ez, egitekoa guzti hori, gizarteratzea, sensibilizazio lan bat egitea, eta eragiteare bai, ez, eta, askotan, 38 elkarte hauetan, denetik dago, ez? Txiki-txikiak, ertainak, handiagoak, denetik. Baina, denok elkartuta, elkarrekin beste altaboz hori, ez? Gai guzti hauek izarteratzeko eta egiteko aukera ematen du. Bai. Claro, norbete entzuten ikusten hau, eta bizipozak noduko zara jakingo dago, nubeten ikusiko zeban seguru, baina elkarte mota dare, ez? Inklusioa erdigunean, ez? Jendarte eredu baterantz bidea egiten, elkarte dare. Adibide batzuk botatzeko? Bueno, zeuretik, bai. Neuretik pixkata zita ez, anistasuna, azkenian elkartze dituzten, elkarte ezberdinak daude. Izan daiteke gu adibidez kirolarloan ibiltzen gea, baina hortaz aparte beste gune batzutan ibiltzen dian elkarteak daude. Adibideak botatzearen, Down Syndrome Fundazioa adibidez, anistasun hortan egon daitezke desgaitasun mota ezberdinak eta horrelakoak, eta anistasuna biltzen ditunak. Egia da ere, gero beste eremu batzuk aipatu lasai, baina denok konpartitzen ditugula gero agian desgaitasuna daukanak pixka zentratzen da eremu hortan, baina agian dauka familia eredu bat ere ez da nagoikoa, eta azkenean hor zeharkatzen da, hori da, ez? Ze familia ereduak ere bada beste elkarte mota, ez, ezberdinak. Eta, hor ere, lanketa handia dago egiteko. Zakit, gehiago aipatu, lasai. Kulturartekotasuna, ez? Oinarri duten elkarteak ere, Bergaran adibidez, danka elkartea dan bezala, edo Oporra bakean Sahararekin aritzen dianak, edo Txernobileko elkarteak, ez? Horrelako elkarteak ere badaude.
Eta, bueno, igual orain ere berriki duela urte terdi edo inguru hortan ilargi elkartea ere batu da Bizipozan. Eta, bueno, beste hanka batez, aizkenean zuk esan dituzu, Amaia, aizkenean bost elkarte mota bezala, ez? Bost elkarte mota, eta zuk esan dituzunakin, hori kulturartekotasuna lotuta, eta hori, esan dako hauen ilargi eriotza eta doluaren inguruko elkartea da. Eta, bueno, pues, bosgarren hanka hori ere, ez, elkarte mota guzti hauetan, Bizipozan ere, oraintxe, eriotzaren pedagogiaren inguruan lanean ari dian elkarteak, ze hemendik gutxira ere beste bat ere segurazki arituko da, Bizipoza barruan, gai horrekin lotuta, eta ikusi dugu gaina, azkeneko urte hontan jardunaldia gai horren inguruan egin dugu, eta, bueno, izugarrizko interesa beharra bai, agian hori ez, elkarteek islatzen dabe, agian erdigunen ez daren gaiak, eta batzutan bestaldera behiratzen du jendarte moduan, pertsona moduan, eta bai sortzen dituzue hitzakiak, basateko behitu, realidade honek omen dare, ez? Guazen denon artean hau lantzera, ero bentsat ikustaraztera? Ez que leheno galitu zait pendiente, denon artean esan dezun honetan, ez? Bizipoza zer dan horretan, nik uste beste indargune bat ere Bizipoza elkartearen abadala, gai guzti hauek, eta askotan ertzetan dauden, ez? Gai hauek eta eskubide hau eta zeitz egiten ari geanean eta, bueno, badago momentu bat, ze Bizipoza sortzeko momentua ere igual aprobetxatuko dugu, ze... Venga, historia pixa. Askotan astutzen da. Nondi datorren, ez? Pirritx Borrotx, Mari Mototx, Irrien Lagunak, Bizipoza... Bueno, Pirritx... Segundo argitzea hori, inguruan galetuta, bai, Bizipoza bai, porrotxen kontu hori, ez? Hori da. Egia da, Pirritx Borrotx eta Mari Mototx katxiporretak urte asko, ez? Damak izkitela lanean eta gai guzti hauekin eta elkarteekin eta ibilbide luzea, eta bereiek ez, harremana zuzenekoa izan dute urteetan, eta duela 15 urte, bueno, ja bereiek urte askoz gehiago damak izkiten lanean, behan duela 15 urte sortu zuten Irrien Lagunak. Irrien Lagunak ezagutzen deguna, baina hori osatu zuten katxiporretak, elkarrek eta berriak, hiruren artean osatu zuten, ez? Eta Irrien Lagunakek, bazitun, bueno, aldizkari, ateratzen da oraindik ere, Irri aldizkaria hilabetero, eta Irrien Laguna proiektuak bost ardatz, ez? Ditu gaur egun ere. Eta ardatz horietako bat da elkartasuna. Eta elkartasunaren atal hori da Irrien Lagunak gizartegintza bezala martxan jarri zutena. Eta izan zen, elkarte guzti hauekin, gai guzti hauek eta lantzeko ez egitasmoa. Baina, ze pasatu zen, iritsi zen momentu bat, nun ikusi zen, eta hausnarketa bat egin zen, da ikusi zen, hasieran bost elkarte balin bazian, gero 8, 10, gero eta gehiago ziala. Orduan, hor bi gauza ikusten zian batetikan, Irrien Lagunak gizartegintza bezala horri erantzuteko, ezintasun bat, ez? Haunditzen ari zan hortan. Mehan bestetikan ere, eta nik uste hor badagoela beste gako bat ere, bestetikan ere, hausnarketa horrek ekarri zuen, gai guzti hauen lanketa hau, erdigunek hartzea, eskubideen lanketa guzti hauek eta ardura edo etzula soilik Irrien Lagunak edo elkartea edo familiena izan beharrez. Baizik eta gizarte bezala, ez, guzti honi aurre egin eta elkarrekin bidea egiteko ardura denok daukagula eta denok egin dezakegula elkarrekin, ez? Eta orduan hor etorri zan saltoa, eta hor sortu zan Bizipoza. Eta orduan gaur egun Bizipozan daude, esan bezala 38 horiek elkarteak nagusiki, baina elkarte guzti hauekin batera, badaude bazkideak, eta bazkideak dira gizarte eragile desberdinak, eta orduan katxiporreta da bazkide bat, Irrien Lagunak da beste bazkide bat, handia bat 24an artean, ez? Eta, bueno, pues, UESI, ikastolen elkartea AEK, horrela guztira 24 elkarte, gizarte eragile eta elkarte bazkidetuta daude, baina bazkide eta elkarteekin batea ere babesleak daude, ez? Administrazio publikoa izan daitekena, enpresa edo kooperatibak izan daitezkenak, eta norbanako voluntarioak ere badaude, ez? Eta norbanako voluntarioen sare bat. Orduan, bueno, pues bada... Eta guzti hori zelako datzen da? Hau da, zela funtzionatzen dago Bizipozaren organigrama guzti horrek? Zela lurreratzen da? Bueno, printzipioz, komentatu ditugun, ez? Bazkideak badaude, horiek badute urtean behineko, alako batzar edo, ez? Horre pixkatera bakitzen dana. Baina gero egunerokoan,
lantalde bat dago, talde eragile bat dago ere aparte, talde eragile hori gutxi gora bera 3 astero edo elkartzen gea. Horre egiten dugu azkenian programa eta gai guztien jarraipena, baino gero lantaldea eta denoi begiratzen zaituzet, ze momentu hontan lantaldean zaudete hirurak, Leire da Biziposako koordinatzailea, zuek gehiago hemen zaudete, Debagoienan Bizipoza eskola proiektuarekin, eta bueno, gero orain Gipuzkoan nahiko errotuta gaudela esan daiteke, baina Bizkaian ere, bueno, bagabiltza, eta momentu hontan 2 pertsona dituguan ere Bilboko egoitzan, pixkat ere bidea irekitzen, ez? Hori da pixkat estruktura aldetik, antolatuta. Baina nire gustatuko litzaiake komentatzea pixkat, talde eragileko kide bezala, hor talde eragilean badagola zerbait magikoa, nik hola deskribatzen dut, ze gu elkartzen gea 3 astero, asko voluntarioki, ez nahi gure lanetatik atera, etorri, ez, bueno, eta nahi degulako, baina bai dago alako, ezakit, sintonia ona, eta gaina denok helburu berdinekin, ez, eta nik uste hori gero nabaritu iten dala, ez, Bizipozako proiektu guztitan, ze askotan, nik Leire askotan komentatu izan diot, idea batea deu, hau nola ingo deu, eta de repente, ez, lortu dugu, eta egingo deu, ez, eta ez du, hori da, benetan magia berezi bat dagolako hor, eta gogoa, ez. Bai, eta nik uste dut ere, Oinarri elkarteak esan tenari gehan hontan, ez, taldera gileak ere badula magia horretan, osaera aldetikan ere, batetikan Euskal Herriko, oantxe Nafarroko pertsona falta zaigu, baina hori da, pertsonak daude, eta horrekin batean ikusten ere badala positiboa eta aberatsa, ez, dauela bazkideen ordezkariak osatu da. Baina hor, talde horretan badaude gizarte eragileko ordezkaria, pues adibidez, ikasitikan Mikel edo katxiporretetikan Jose Mari edo ikastoren elkartetikan Nekane, eta daude elkarteetako ordezkariak ere, ez? Zeizkenean hori, pues ahots guztiak horregoteak. Bai, eta gainean nik uste oso aberatsa dela, ze bakoitzak bere egunerokoan errealitatea dauka, orduan hortik dator, baina gero beste errealitate baten sartzen da, eta beste ikuspuntu asko daude, eta nik uste denok ikasten dugula pila bat, azkenean hor barruan. Oso, ondo. Bueno, eta zertan gabiz, hemen Txatxilipurdiko podcastean Bizipoza ninguan hitz egiten, esan dugu, elkarlanak, oinarri izaten ditugula podcast honetan. Honek, azure txanda. Bai, zer da hau? Leire eta Maiak aipatu haue, Maiak aipatu hau ez, Bizkaian eta zabaltzen dabitzela, eta aurreko urtetik, Bizipoza edatze hortan bai, Debagoiena okeratuak izan ginen, bai aramoan, eta proiektu bat dau, Bizipoza eskola, dako nahi izena, pitimat Bizipoza elkartea eta bertako baloreak edatu alizateko hemen. Vale, zer da Bizipoza eskola? Bizipoza eskola da erraminta bat, eta gure kasuan aitzakia bat, hau dana lurreratzeko Debagoienan. Erraminta bat, da webgune bat, bizipozaeskola.eus webgunea, nun dauzen jasota... Eskatuko gau Peru. Hori da, Peru jarri gero. Hori da. Nun dauzen jasota, 300 jardueratik gora, hezkuntza formal, ez formal eta herrigintzako esparrutan lan dual izateko Bizipoza elkartea barruan dauzen elkarteak jorraketan dauen gaixak, nahi patunak, ez? Anistasun funtzionala, voluntariotza, familia anistasuna, kultura anistasuna, eriotza, gaixotasunak, bai? Eta Bizipoza elkarte moguan. Eta hor, hezkuntza formalan kasuan aurre hezkuntzatik hasi eta goi mailara arte, eta hezkuntza ez formalean, gai berdin horrek, beste modu batera antolatuta. Eta hor dauzen jarduera horrek izan leizkenak ezitzaiantzako edo gidatatik hasi eskulanak, bideoak, kantuak, dantzak, sorkuntzakin lotutako jarduera pila bat, dokumentalak bai. Jarduera horrek danak sortu daue edo diseinau dauen etako importantia da esatia elkarteak eurak, ez? Osa, ez tala gu jarri garela, asmatuko jarduera bat kultura nistasuna lantzeko edo, ez? Osa, bitimat berme bat eta balio erantzi bat emute xauen zeo zedala, azkenean elkarteak
euran errealitatetik bizi dauen hori, jarduera formatuan jarri dauela, denpo osoan aipaketan gabitzena ez, ertzetan dauzen gai horreik erdigunera ekarteko eta benetan berbaina izateko horri buruz. Eta gero bai, importantia, euskeraz injako jarduerak diala, eta euskeraz dauen webgune badala, askotan hezkuntzan eta gabitzen ondako zaila izaten dela ez, gai horrek topaitea eta gainera euskeraz topaitea ez. Eta hori da biziposa eskola, bere horretan, eta gure kasuan da aitzakia bat, Debagoienako ikastetxetara eta hezkuntza formaleko eta esformaleko eragiletara jaiteko, erraminta hori eskeinketako bere aukera danakin, eta pitimat hortik aurrera sortzen hasteko herri bakoitzean, tokixan toki, gai honein bueltan zehoz sortzeko. Historia pixkatera, zela sortzen da biziposa eskola hau, zela sortzen da tresna hau, ze beharretatik, konteko zuzu pizketxo bat? Noen gabiz lurreratzen saiatzen baiara, baina, karo, aurretik sortuta zegoen, hau? Bai, aurkeztu zen, okerrezpa naiz, 2023ko abenduan esango nuke, eta aurretikan lanketa, kontua da, urteetan zehar material pila bat, ez? Zukoentxe esan dituzun guztiak bizitzatetan sortzen aritu gehala, ez? Helburu nagusi hori nola egiten da urtean zehar, ez? Horri lortzeko helburu, proiektu ezberdinekin. Eta urteetan zehar, proiektu asko garatu dira eta material asko sortu da. Bai bizipozatik eta bai elkarteek bereiek ere, ez? Eta, hor, elkartean, esan dituzu, kantuak, bideoklipak, koreografiak, ipuinak, dokumentalak, Barkatu. Pila bat material dago, hartura. Eta orduan, iritsi zan momentu bat, non ikusi zan material guzti hori hartu, puntatu, elkartu, eta eragiteko tresna eta bide bati, ekiteko momentua zala, ez? Eta esaten ari gana bizipozatikan gizarteratu eta sensibilizazio lana egiteaz gain eragiteko, bide bati indartsu ekin nahi genian. Eta orduan ikusi genuen hori. Tresna bat sortu behar genula, edo nahi genula behintzat, eskola bat, lanketa hauek eta eragiteko 3 eremuetan, hezkuntza arautuan, ez arautuan eta herrigintzan. Eta, 3 urteko lanketa, dano bat grupek laguntza ekonomikoari esker, posible izan zen eskola hori sortzea, ez? Eta, bidea hortan ere harreman pila bat egin zian, eta zuk esan dizunakin lotuta, nik ere uste dut, behin toki batean bate galdetuzun ere zenek abalatzen du bizipoza eskola edo, eta orduan, erantzuna oso garbia da, eta da elkarteek beraiek, ez? Beraiek elkartetako aurre eta familiek inorrek baino hobeto, abalatzen dute eta hortxe erantzun genuen momentu hortan. Hortikan dator eta bain Debagoienan ere, dano bat grup esaneten bezala, Debagoienan ere, Fagorrek babestuta, aukera izan dugu bizipoza eskola hori zabaltzeko, nahia bada, eragiten jarraitzea eta bizipoza eskola Euskal Herrian zehar zabaltzea, no? Alegin horretan, bizipoza eskola aurkeztu da, baiera honetako ikastetxe guztietan, hezkuntza formaleko eragile, eta baita ez formaleko eragile askotan bebai, jendeak zela hartzen dago neka, zela bizizat duzue, klaustrotan, jendeak, ezagutzen zeban bizipoza, ezagutzen du bizipoza eskola, zerbait berri da izena bereintzako? Ez da kontau, baina egun ematen kontauen got, zenbait aurkezpen ingeben, klaustrotan eta hezkuntza ez formalian, eta harritu nahuena izan da, ze baliagarri xadan erramintia ze gai pila bat lantzen dia, euskeraz lantzen dia, baliabide mordua dauz egunerokotasunean lantzeko, baina egisa esan momentuz ez da hain ezaguna, eta hortarako da bai ekimen hau. Baina bai, harrera izan da hori ez ezagutzatik, baina danak izan daue, txertatuko tutoretza planetan edo erabilgarri ikusten du, azkenean egunerokotasunean presenteauz, baina ez dakigu zela heldu, helduok, eta zela ez, zer esan ibez aurretan erabiakin, edo gaztiakin, ez? Eta, baina oso harrera hon euki dau, batez be, dalako guk aurkezpen eta esaten geben ez, alakarta dauen zehose da. Hor dau, bilatzaile bat dau, antola, oso intuitiboa da gainera erabiltzeko garaixan, eta hor dau, gurosunian erabilizeke. Izan, nere ikasgelan edo nere taldian, badau
gai bat edo ez dakiena zela jorratu, izan leke moan eriotza, ez? Igual, oin oso presente dagoela, eriotza, eta horra fan, eta jarduera pila bat, aukera pila bat, bidea ere egiten azteko, ez? Eta edo izan leke, bilatzailean bitartez ben, bi tutoretza dakot, eta ez daki zer landu, begiratukot ze jarduera dauzen, bi saiotan inleizkenak, edo igual dau, ez dakit, Gipuzkoako kirol egokituen federazioa, ze da federazioa, karte moguan ze dako, ez? Pitimat, modu edo abordaiteko helduleku ezberdinetatik, baina pitimat denpora osoan mai gainean jarteko gai horreik eta berbaiten azteko horri buruz. Eta gisa esan oso harrera ona eduki dau, eta danak izan dozku erabiliku, txertatuko tutoretza planetan, erabiliku batzorde pedagogikoan, danak eduki dago oso harrera ona. Kontua da, askotan tresna bat, oso ondo eskuntzarako, baina behin da berriz gare hitz egiten, zubiak eraki behar ditugula eskuntza formala, ez formala errikintza herriaren artean, ez? Claro, eta ipatu zu, biziposa eskola eta biziposa bera, izan alda aitzakia zubi horrek ere egitzeko, ez? Gai horrek, ez lantzeko bakarrik eskuntza formala, mezik eta zaitik ez herrira salto egin, herriarekin zubiak ereki, eta zaitzakia polita eragilekin, eta herrian gai hauek lantzen dituzten eragilekin egitea, ez? Debagoienan momentu honetan hortan gabitz, aurreko urtean hasi ginenetik, eta herri proiektuak forma ezberdina hartu dau, forma ezberdinetan lurreratu da, zesta berdina arraste bat edo gatzaga bat, ez? Eta hortan gabitz, saretuta eusen eragile, hezkuntza formal, ez formal eta erregintzako eragileak edo saretzen, edo saretuta hauen horretan jarraiketan lantzen. Izan, arrasetegen kasuan adibidez, anistasun mailakin elkarlanean, Txabaltan sortu da biziposa landuko dauen lantaldetxo bat, oinatin errigintzako eragileak ikastetxetan aurkezten eta gero hortik lanketa egiten. Herri bakoitzean, berezitasun ezberdin batekin. Claro, eta hori baiara honetan, zela bizi da biziposa Euskal Herrian? Euskal Herriko herrietan, zela bizi da, zela antzematen dozue? Algo, esan dozu voluntario ez da, eta eragileak daren herrietan oso presente hongo da, ez, zela bizi da? Herrizetan. Hombre, nik uste oso modu ezberdinetan biziko dala, ez? Esan eta adibidez bizipoza jaia, urtero, eta bidazen bat urte, esan eta 15 urte ja izango dira, irren lagunak gizarte gintza hasi zanetik, da bizipoza bezala 10. Jaia adibidez, bada ikusgarria eta oso parte hartzailea dan ekimen bat, urtero aurrea ematen dana, eta Euskal Herriko toki desberdinetan egiten da urtero. Orduan, horri ere bada aitzakia bat, ez? Toki horietan ere gehiago ezagutzeko. Edo bizipoza eskola zuzenean aurkeztu dan tokietan, ezagutza ere handigoa da. Nik uste bai konturatu gehala, zabalkunde horretan, ez? Zuk komunikatiboki eta ez irratietan, aldizkari, prentxan eta oso garrantzitsua dela, eta gaina oso eskertuta gaude, ez? Bide honetan ere bide lagun guztiekin. Eta hori garrantzitsua dela, baina horrekin batea ere zuzeneko harremaneko ezinbestekoa dela. Ze bestela honekak esan duna, ez? Zerbait jasotzen dut, baina ez dakit. Orduan, nik uste dut zuzeneko harreman hori Euskal Herri mailan ere izan dan tokietan, ezagutza ezinbestean handiagoa dela bestela baino. Gero beste batzuetan, leno esan etena, ez? Nasketa horiek ere, oraindikan ere, badabela horregatikan ere leno aipatutakoa. Eta, nik uste dut hortikan pixka bat, ez? Nik uste dut ganea bizipozak oso ondo dakila egiten zuzeneko harreman horiek, Hori da. Batez ere, bizipoza jaiak, ni bintzat bizi izan ditugunak, herri batean egiten danean bertako eragile askorekin, ez? Hitz egin, antolatu, eta emaitza beti izan da oso positiboa, jendea, ez? Eta nik uste hor, bizidala gaina
hasieran esan duen jarrera horrekin, eraikitzeko postasunetik, euskaratik, hori dena, iruditzen zait, bizipoza azkenian, oraindik toki batzuan ezagunagoa izangoa, beste batzutan baino badi joala, ez? Pixkat, ez dakit, edatzen eta bai. Gero, askotan jaia aipatu degula, barruko elkarteren batekin egiteko aukera aprobetxatzen da, bai, ez? Orduan, normalean elkarteak herriren batean edo baiaran batean ezagunagoak izaten dira eta horrek asko laguntzen du. Ze hor benetan ja, ez, ezakit, osea, bizipozak hartzen du erabateko, indarra edo. Tokian tokiko sareak eta tokian tokiko eragileak dituzten ezaugarri horrek bai, onartuz eta beraiekin elkarlana. Bai, eta gero badaude, ez, esan dugu jaiaren bidez, baina nahia ere bada bizipoza eskolak, ontsa esaten aizaten ekin guztiz bat, eta bizipoza eskolaren helburua ere hori da, ez, izkean, elkarrekin, komunidadetikan, ez, aritzea ere, gai hauetan ere, hezkuntza arautua, ez arautua, irreintza denok elkarrekin, eta debagoienan babe da, ez, ari da pixkanaka, hori egiten, gero ni lasartekoa naiz, lasarte horiakoa, eta bertan ere badaukagu herriko bizipoza taldea, ez, herrietatikan ere asko egin daiteke, egian ere, ez, astapenetan ere horre lehen urtean jaia egintza, baina bizipoza ere taldea osatzen, horrela, pixkanaka Euskal Herrian zehar, gero Bizkaian esan dezu, Amaia, aurten izango da, pixka bat ere urtea Bizkaiara begirakoa, han lokal bat irikiko degulako, eta bar, eta nik uste garrantzitsua izango dela ere bizipoza eskolaren zabalkunde hau, ez? Esaten dugu, naizkenean eragin nahi balen badegu, eta denontzako gizarte bat eraikin nahi balen badegu, eta berez, ez, denok daukagu gizarte horretan pozik bizitzeko aukera, denok. Esan nahi denok. Ordon, hori, bide hori elkarrekin. Nik uste gaina orain gaudela puntu batian, ez, leheno justo hasi aurretik aipatzen zenbat urte bizipoza, ez, eta 10 urte edo 15, ez, lehirik oso esplikatu du, irren lagunak hortik zetorrela pixkat, ez. Hasiera batean elkarteen, elkarte asko daude ez daukatena agian aukera ikusarazteko beraien lana eta dena, eta orduan urte batzuk bizipozan nik uste hortan zentratu dalare bai, ez, beraien lana bildu, euskarri grafiko ezberdinen inguruan, kantak, dantza, esan horrez, eta hori dena badago, material hori badago, eta orain agian bai iritsi da momentu bat, hau dena daukagu, hau ezagutzen da, azkenian, baina orain beste eragiteko modu bat, ez? Izan behar du. Bizipoza eskola erraminta oso indartsua da, hortarako, eta nik uste oraindikan ezagutzen da, baina gehiago ezagutu behar dela, eta hortik aurrea, ziurrenik beste pauso batzuk ere ematen jungo gea, baina agian badaia orain puntu bat esateko beste modu batea, ez? Eragin behar da. Nik uste dut, ikusi da benak ero entzun da bena podcasta, ulertu da bela bentzat zer dan bizipoza, ez? Bizipozan alorrez berdinak. Nahiko nituzke pare bat jarri mai gainean, eta honetaz hausnartu. Dala, bizipozek uki aldaben asmo indar eraldatzaia, ez? Ze oso ondo, dana egiten da, ikustarazteko, badago jendarte aldatzeko grina bat, ero asmo bat, ez? Ikusten dozue hori badagola, hori ulertzen da, jendartek ulertzen da. Bizipoza ez dala bakarrik, oso ondo ze leku egin, baizik eta, interpelatzen gaitu, jendarte moduan, pertsona moduan, bizipozak. Nik uste momentu hortan gaudela, ez? Justu orain horregatik esaten honez, eragiteko beste aldi bat edo irekitzen dala, eta azkenean leirek leheno aipatu du, ez? Hau denon ardura da, zesena, ez da bakarrik elkarteena, eta ez, baizik eta norbanako elkarte instituzio, osea, herri edo Euskal Herri inklusibo bat nahi baldin badugu, denon ardura da, ez? Orduan, izaera eraldatzaile horrek ere hartu beharko du tokia, ez? Nola, noiz eta, hori agian beste kontu bat izango da, baina nik uste, elkarteetatik ere gaina, iruditzen zait badagola ja,
ezakit eskaera da, baina bai gogo bat, behintzat, bueno, agian aldarrikatzeko ere bai, eta esateko oso ondo dago, gure lana ezagutzen da, zuzen ezun bezala, baina pauso bat gehiago, ez? Eraldatzeko garaia ere, heldu da. Zakitzuak, Erkita, beste oinarritako bat jarriko nan mai gainean dela voluntariotza edo, ez? Eta igual lotzen dut horrekin, eraldatzeko eraldatzeko borondatea behar da, eta hortarako lan egiteko gogoa behar da, eta askotan gure logikak beste, ez? Beste baita, Zela bizi duzu hori? Zela bizi duzu voluntariotza, voluntaria eskolan hori, greina hori, zuen abeslako elkartaten, elkarte mordoska bat daren, batzu txikia, bestatzuk handiak? Bueno, nik uste hor bi gauza ezberdindu behar diala, batetik bizipoza elkarte beak daukan voluntariotza sarea, hori igual leireko beto azalduko dugu esan, hor badago bai jendea, bai modu ezberdinetara, voluntariotza hori egiten. Elkarteetan argi dago voluntariotza beharrezkoa dela, elkarte txikiagoak, artainagoak, handiagoak egon daitezke, baina denok behar ditu pertsona voluntarioak, eta nik uste zainduen behar ditugulare bai. Ze askotan hori ere aztuiten zaigu, ez? Gure egunerokoan oso baliotsua da pertsona batek bere denbora emana izatea zerbaiten alde, eta hori balioan jarri behar da. Ze askotan ekintza, jarduera, ekimen pilo bat ez liake aterako, voluntario gabe, ez? Orduan nik uste, hor indargune bat ere jarri behar dela. Ez dakit momentu hontan, nola neurtu daiteken, nik uste elkarteetan askotan egiten dugun hausnarketa badala, ez? Badaude voluntarioak, baina nola egin dezakegu pixkatu beto, ondo zaintzeko edo behintzat ondo sentiarazteko, ez? Dudio, Bai da, jendartzen moduan, mintzat, balioan jartzen dugun egiteko modua, kultura bat, ez? Lanako kultura hori, eta ez hori, igual joan bagaz freskatzen ikusten eta aztertzen, ez? Zela egin, ondo. Ederki, ondo iruditzen batzen maitzen jongo azia gure podcast hau. Ez da egite. Ez da egairen bat iruditzen jakun, nahiko zinuten zerbait nabarmentzia. Gonbidatzea igual gure ikusletan entzulak, saltxeatzera alde batetik biziposa eskolan, baina baita biziposako egunean bertan, zer nahiko aukera polita da, barruko elkarte eta eragile guzti horrek ezagutzeko, ez bakarrik izenez, bezik eta hor sortutako material guzti horrekin. Bai. Gonbidapena egiten diogu ikusteko egia dago egunea oso ondo osatuta dago, hor dauzkate elkarte ezberdinak, mikrodokumentalak, abestiak, ipuinak, hor dago bizipoza eskolarako ere sarbidea, eta nik uste interesgarria dela ezagutzea, behintzat gure gizartean zer realitate ezberdin dauden, eta agian norbaiti ate bat irikitzen zaio, baitzulako hau ezagutzen edo bestea, eta interesgarri egiten zaio. Oso, ondo, ekipo, abaxelako dugu. Eskerrik asko. Zatea etortzearen, eta irribarre batekin bizipoza aztertzearen. Zuriro. Eskerrik asko.